etxenike, hemen patea dago, kontserbak bai. Okillare bai. Zitzagoa, okilla? Hemen, servicio de lavandería, da, katxarroa. Ui, ama! Opa! Opa, egunon. Kaixo, egunon. Kaixo. Ni miren. Arit. Opa, Aritz, urte askotako. Berdin. Ai, sustu eman diazun. Hemen egitzen pixkat investigatzen, katxarro hau zertzan, konserbak eta pate eta... Garbitxukun. Eta hemen pirineki ere, bai? Auriz berriko gaztaindegia. Beira, aizu, eta zertzea ba, herriko dendaria edo? Ez. Ah, ez. Beitu zer dana ematen. Gimnasio mugikorra dau. Gimnasio mugikorra? Bai. Gurdionen barruan, eramaten dut material pila bat, eta orduan egiten ditugu indar gimnasia, cross-training, aktivitatez berdinak. Ez esaten naizea. Bai, herriz-herri. Herriz-herri biltzezea? Katxarro hau gimnasio bada. Gimnasio. Eta zeatik handazkatzu ba, gauza hauetanak hemen jarrita? Ba, publizidadea egiten didalako. Diru asko balio delako, ne? Ah, beira. Kirola eta sasuna. Mogie Gym da izena. Mogie Gym. Mogie. Mogie Gym. Zure enpresaren izena izango genuke? Mogie Gym, bai. Ikusi nahi pixkat, a ber, nola... Gozen ikustera. Ira. Ostras. Baina hemen daneta diri dakazu? Eta hor barrutik ez dela ongi ikusten daude, mankuernak, ketelak... Bueno, itzaiten naizea gauza askotaz, baina gimnasioa gutxi juten naiz, Aritz. Bueno, nik hau inoiz ikusi gabenakan, Ez da oso ohikoa ikustea. Holako Nafarroan bakarra eta Euskal Herrian ere bai, Espainian badago beste bat. Ni jakin egitena da nola okurritzen zaizu hau montatzea. Nik nago kirol teknikari bezala. Orduan autonomo salta ematean eskatzen nituen diru laguntza batzuk. Eta orduan hasi nintzen investigatzen eta ikusi nituen modelo hauek eta jartzen zuen bideo batean pertsonalizatu. Eta diru laguntza ez nuen ez lortu, arazo ezberdinengatik, pertsonalizatu horrekin pentsatu nuen, publizidade akordioak egiten alditugu finantziatzeko. Horregatik daude Erburu, Pirineki, Garbitxukun eta Etxenik. Bale, orduan dirua lortu zenun, sponsor bidez, eta martxan jarri zinen. Hori da. Aurreko udan eta topera. Aurreko udan hasi zinen? Aurreko udan, bai. Jo, oindala ez errez? Ez errez. 2025 orduan? Hori da. Eta zenbazko harrera izan du? Buah, kristona. Bai, Bueno, eta gaur, Artzibarren hemen Iriberrin, hori da, Iriberrin indar gimnasia daukagu orain. Indar gimnasia? Orduan, joan beharko gara ateratzen pixkat materiala, ze bestela, hemen tarra-tarra. Bega, hasingo gea. Jarri, bestearen ondoan, mesedez. Hau! Ba, hemen... Begiratu! Uepa! Beste gauza bat! Honek pixatzen du gehiago, Bale. Honek pixatzen du gehiago. Hori jarrizuk. Bai, jarrizuk lasai. Hori da. Badakizu zer den ketel bat? Ketel. Errusiar pesa? Hau ketel bada. Bai. Ostras, ketela. Ketal ez ketel. Hartuko. Hau jarri berretor gainean. Ez? Herriko duzuzuk? Hombre! Haupa! Hain behar da gimnasia gehiago, Esuari, saltute hau, Eta ja montatu dugu hemen gimnasia? Ez, falta direla barra guztiak. Venga, alo mogie, lagunduko nauzu. Zer? Alo mogie? Alo mogie? Bai, lagundu. Baina zer da? Gure lema. Zein? Ale mogie? Venga. Ale mogie, eta hori ze hizkuntza da? Ale mogie? Bai. Euskara? Hora euskara, eta zesan nahi du? Goazen mugitzera. Ale mogie? Ale mogie? Horreati da hemen ale mogie. Claro. Ale mogie Gym. Mogie Gym. Mogie Gym. Eta lema ale mogie. Lehen erraten zuten hemen alo mogie. Erroi barko euskaran, aezkeran... Eta zesan nahi du, esan diazu? Goazen mugitzera. Mugitu. Norbait eserita dagoenean denak etxean gauzak egiten, eta zu eserita, orduan esate dizugu. Alo mogie, edo ale mogie. Bale. Bueno, ba, alo mogie edo ale mogie. Alo edo ale, nahi duzu bezala, ale mogie. Venga, ba, mugitu ingo gea. Baina lagundu, ateratzen bestea. Bale.
Vale. Hemen alboetan. Rakak. Rak. Bai, hori da. Honek bai, dakala gimnasio baten itxura. Alo Mogie, etorri! Alo Mogie, hemen datoz! Kaixo. Bueno, kaixo! Nola izenak? Nola dira? Jose Mari. Jose Mari? Bai. Berta? Maite. Guazen beroketatxo bat egitera. Holaxe. Opa! Bueno, guazen! Kaina ematera! Bai, ez da berotu gea. Aizue, barkau. Zer moduz? Kaina handia sartzeu, aritzek? Batxotan bai. Bai, ez da? Eta, ze irutze zaizue hemen kanpoan, gimnasioa? Izugarrizko, lujo bat da. Lujo bada, eguraldi honekin. Irakasleari kaso egin eta hasiko gara, ez da?